Atzera Xalak, Iaso. Titinek boleaz, altxabai baina kanpora doa hori. Usteko saltzen hobea. Bai, nehala ditzatak. Ia jarrita zolako. Errebotean sartuko zelakoan. Irudipen horrekin sartuko zen. Aurreko gertakariekin eta ikamikekin ere lat sufritu zuten. Gero garaipenak denak gainditu zituen baina garaipenaren pozak. Final estua doa. Zabalik aukera guztiak. Eta partidako 17. kintzea jokoan. Merino. Alde derra badago pilota batzuetatik bestetara. Ondia, hau erra da. Pilota naturala, bota erdikoa. Ondo laskura. Azkarkada ederra Merino. Titin urrundik. Xalak atzera. Baina zeitzen nahi da eskarrakin, Horrekin kentzea Bilatu ziren zailagoa da, eskarra baina- eta laskura inda baita xalare, pelotaka eharra jotzen nahi dut, baina atzeti eraman bagarri, ez denak entzen nahi dut, denak. Bati bat eskarrakin. Eta orain eskuinez. Eta orain pilotaka da ederra berak jo. Askurain. Lan ona egiten Soraluzetarra ere. Titinek txokoan ezin hobeto pausatu du. Nondik, Nondik, etenaldia nahi du. Etenaldia behar du. David Merinok, ala ez. Ez. Titini deitu egin dio, etortzeko esan dio, baina ze pilota atera deliberatzeko da. Ez etenaldia behar zuelako. Eskatu dute Etenaldia azkenean gorriek eskatu dute, iragarkiak. Iñaki Arrizabalagak, Torrela Begatik, finala eitb.comen bitartez ikusten. Aupa Titin eta final ikusgarria izan dadila. Bi etenaldi izan dira orain arte, biak gorriek galdatuak. Atera dut Titinek. Goleaz erantzun. Ifek. Ezkerkada ikaina. Gaitzeko pilotaka da. Bazterretik bazterrera ezkerrez. Beharki eskubize, berri esartuz. Txispakin zidago zurrutik hartzen dik. Bi atzelari bakutze bestironik keragaren jokatzen nahi dut, Biek. Titin boleaz. Askurainek ezin eraman. Ongi joan da. Baina hor iritsi eta berri esartu eta eutxi eta inbertzaile pelotoi. Ongi joan da eta irten ere nik uste. Aritz Jamarrek. Agurrak erronkaritik. Aupa Titin eta David. Txapela merezi dute eta Estrada, bai. Luze ez barru. Bueno, atzo garaipena lortuta, gaur finalaz gozatzeko moduan dira. Eta hor Xalak boleaz oso aizki jo du. Eta orain arteko alderi gaundiena. 5 tantuz aurretik dira. Baina, tanto bukatzeko garaien da inspirazioa eta zuloik ez ikusten da laguntzen da saiatzen ari de, baina ikusten dek ez daula bepuntuiko hobenen orain arte behintzat, eta txapelketa guztien da gaur mendi aurrea aldatzea zail izango dut. Logroñon esate baterako bikote honi berberari irabazi ziotenean orduan asko jokatu zuen, eta baina ez dabil inspirazioet eta jokoz ez dabil puntu gorenean Xala. Baina oraindik argi. Ederki pausatu dut Titinek gau ere, txaparen gainean hilda utzi du. Hilda, 13 eta 7, eta hauek bazoa zar, Josen. Baziko azteketat esaten nahi nahizena, bi partidu honetan Merino, bi atzelari gaitu asko jokatzen dio Merino, nagusitzen da askoz gehiago jokatzen dio. Hirugarren etenaldia eskatu du Aitor Zubietak, iragarkiak. Ari dira, lan
lanean, Jo eta Su. Joaquin Plaza hor ari da. Alegin betean, atzo Ceciliorekin promozio txapela lortuta gustura. Eta gaur berriz txapel nagusiak oso ongi bideratuta. Badakigu denoi ez zaizuela oso gustagarri gertatzen Errioxar teknikoaren estiloa. Pilotalekuetan egia da, oso berria dela. Baina ikusi behar da nola estimatzen duten mutilek eta giroa sortzen eta taldea sortzen eta jendea motibatzen eta omen du aparteko doain bat mutil honek. Eta gaur txapel hauek irabazten baldin baditu. Giro izango da Joaquinekin. Begira, garai bateko argazkiak Gartziareño, Gorostiza. Aritz Laskurainek larri erantzun dio sake horri. Laskurain, zazpitik. Nor baino nor gehiago bi atzelariak. Laskurain. Aztertutako pilota hori ere, baina jaso. Xala, Nora Iriz. Hor bien tartean jarri nahi izan du pilota. Gantxoa, bizia ongi gurutzatua, Titinek eraman, boleaz ez. Azkenean bebetik, txokoan utzi, Davide garrapatu hori ere. Atzera Lasku, Titinek jaso. Atzera Xalak, pilotaka da, ederra. Titinek hori ere eraman. Una urreaino. Atzera berriz ere Ifek, Titinek boleaz hori ere jaso. If, zer egin behar du, berriz ere atzera arro, gaitzeko pilotaka da. Seiter ditik boleaz eraman Trizioterrak. If, beste pilotaka da hori bat, baina hori zeruetara joan zaio. Armailetan jende asko zutik. Hamalau eta zazpi, Xalak ezin du zulorik ikusi, bakarra du oraindik egina. Bakarra, airez, galdutakoak 3. Elena Azpeitia, labur, norekin zaude? Erotuko zaizkigu, hemen Armailaren goialdean dauden hauek. Agustín Ibáñez, Titín Segundo. Buenas tardes. Buenas tardes. Estás más sudando más que ellos. Bueno, yo creo que parecido, ellos también están sudando más y yo aquí estoy un poco más tranquilo que ellos. Pero bueno, esperemos a ver que merezca la pena sudar. Está bien encaminado. Sí, ahora hemos hecho los tantos seguidos y yo creo que la pareja azul de la Rioja está jugando bastante bien y bueno, pero hasta que no se vea el 22 no se puede decir nada. A seguir animando y sufriendo, eskerrik asko. Bueno, muchas gracias. Titin bigarrenaren hitzak lasaiago dagoela esan du, baina nik uste pilotalekuan ez dela izango bera bezain urduri dagoenik. Oso mutiko bizia urduria da, honen egonezina ikustekoa izaten da. Titinen bolea, Xala jarrita dago, atzera. Txaparen gainean gantxoa, baina gurutzatu gabe. Merino, erki. Aztertutako pilotak ere zoragarri ateratzen ari da. Ikeragarrizko lan egiten ari dek Merino harritutan etxe. Gantxo ederra Xalak oraingoan bai, baina Titinek jaso. Zabalean naita luze, ederra. Tanto zoragarria izan da. Bai. Orain arteko tantorik gorena. Justu alamatek, hauxe izan da. Ez egin asmoatuko duen hemen jaurrea, baina... Eta hartu errazokek, partiduko zea, zama, beak zauke gauztea, hausi beharra, bikote gorrin. Sakeak 8, erreferak 14. If, ara.
Ezker Orman jarri du Titinek Eta Gaxi atera Ezker Ormatik. Xalak arazo handia izan ditu bintzat. Ikaragarriak eraman ere ez du egin eta ez da altxa ere. Bai, gainatzen velozidadik eta bate pelota horre, baina nik uste hor eskarpaeten oso Bihurri zikoan hori bai. Eskarpaeten, Eta gero Titinek erabat eroitzen efektua eman dio. Eta erabat erori da, bai. Dira, titin eta titin. Gauzak zaile jarri zaizkio. Bai, oraindo bainan ikusi zer gertatu zen azkeneko partiduak. Nola zen. Eskerrik asko Maite. Bai, zuri. Bai, Aimar Olaizolaren kontrako buruz buruko finalean gauzak ez zituen asko hobeto izan eta ura irauli zuen gaur zendako ez. Eta Merino zabalean jarri nahi izan du pilota boleaz eta haze begiratu. Merino gerantzun. Ifek pasatzen utzi dio, Laskurainek bostetik, Egurra. Atzeren zean ateie, Urdinen pelota ateie. Azkenean Urdinen pilota, bai, gehiagizkoak zirela eta edo izan zitezkela eta kezka edo beldurra azaldu zuten, baina Keinu ona, keinu ona eta baita aprobetxamendua ere. Eraman Laskurainek Titin gantxoa erdira ordea. Beste aukera bat, Keinu, Merino gurutzatu, Xalak, jaso! Beste Keinu bat, atzera Merino, gaitzeko pilotaka da hori ere, eraman Ifek, Titin bila, txokoan zoragarri utzi du, zoragarri. Bai, baina 6 eta 9. Merino nagusitasunei bikain atatzen ari dek, Titin gaur efrutue. 9. egin duen 9. Zazpia eta hilez, bai. Aitor Zubietak beste etenaldi bat eskatu du, hauxe izango da iragarkintzat egingo dugun azken utxartea. Zangoko muskuluak luzatzen, badakizue Aimar Meda kontrako final aurrekoan arazoak izan zituela azken tanto historiko hartan, epiko hartan. Merino, lurrera erori zutitu, ezkerra eskuina zertzen azkenean. Zango sagarrean arazo handia beintza, zaineldua izan zuen zutitu eta azkenean tantoa berak egin. Eta orain ere behartzen baldin badute nork daki. Laskurain. Labur geratu zaio Aritzi. Titini baztertu, Xala. Atzera. Xala bila doa. Gantxoa. Titine geraman. Txokora. Jaso Titine, Xalak. Ezker sotamanoa. Eutsi Davide, gordu bete partidak. 450 pilotaka da. Botez jarri daiz. Ezker zeharra. Titinek efektoa, Ezker Orman arazoak, oraingoan ez. Eta oraingonetan David Merino pilota garbia galdu du. 10 eta 16. Lanak ikusi, lehen esaten nahi duena, Gasteizko partidu hartan ikusi ginen, baina orain jogatzen nahi dien bezala zinezko ematen di. Xalak atzera, Titini pasa. Merino, zazpitik. Ezkerka da ikuskarria. Ezker Ormarantz berriz ere. Joa bakarrik ez. Gainera sendotasuna, norabidea dena. Eutsi Merino, Xala ez da sartu. Sartu inberra zeupan, bukatzeko. Laskurain, zazpitik. Erki Lasku. Xalaren ezkerka da bizia. 10-etik.
Eutsi Merino. Txistuak nori. Ditu bultzatzen, bikote gorri, Xala, gaur haide, bultzatzen da jarrera ona, pasatzean, bere jokui falta zaio, tanto atzu bultatzea. Merinoren bila doaz, eta Errioxarrei etzai hori gustatu. Baina txistu horiek soberan dira. Ifek bien tartera. Merino ibilia zineirik. Atzera Laskurainek, Erki. David, zazpitik. Eutsi. Laskurain. Atzera Ifek. Eta Merino, larri antxan ikusten diat, Josean. Tanto ontan ekatuta ikusten dit. Merino, larri ikusten diat. Eraman. Kampora, aukera ona izan du. Aukera ona izan du, baina kanpora joan zaio. Uste dut aldarrekara dola. Barruaziak. Hankageldin hemen atzen egon de, baina gaurre badik. Badu arazoren bat. Eta nik uste Aimarren eta Beroitzen kontrako azken kintze hartan Jogin Etxaniz gustura izango da. Aspeko zuzendari teknikoa. Enpresako bi bikote sartu behit dituzte final gorenean eta enpresa bereko beste bi promoziokoan 18 eta 10. Pelotonek ez ziren materialako zailtasun utzinik, baina Izan naiz eta ez duela uste araziorik izango duen. Eraman Laskurainek. Merino. Piskala kargatu egizateko 5 minutuko etenaldia izan da, Nahikoa zalantza era ingo zuen. Apostu zuen artean eta. Gainera etorri zaio Xalari atzera Titinek. hemen diaurre lan hain behar, baina gehiagin ibili beharrik ez dik izan nahiko aurretatzea hor. Xala aide eta gutxi sartzen aidek eta nik uste eutxiko jola. Titin erasoan. Askurainek eraman gozatu gabe eta txapara! Ez du oso garbia izan hori, Erantzun aparta guaine. Oa ezkerrez, baina ezkerrez nola kentzen duen. Ze minen duen, hor mine esan nahi dut, pelota egia ez du lautzi aurrego kuadrotan errematatzeko nuen. Ezkerrak inoaine bai, bikain. Beste bat, hau beste pa, eharra. Ez? Ondo atatzaion, Lan benetan aipagarria egiten ari da. Titinek aukera eman dio Xalari, bien tartera luze, jaso Titinek, gantxoa bikaina, ongi joan da bila eta ez du barkatu. 12 eta 18. Oraindik ere ez da hemen ezer erabaki. Atsedenaldia. Helen Azpeitian hor duzu ondoan. Entzut altzait, bai, orain bai.
atzera Laskurainek. Bizi baztertu gainera. Eraman ez. Eraman ez, lauterdian jarri. Gaiztoa hoen ba. Laskurainen eskuinkada ere ederra. David Merino. Titin, sartu nahi du, sartu da. Ez du gozatu, kutxarre da hoki osalari, Titin aurrera, Pumpalaster sartu beharra. Ongi moldatu da. Zazpien jarri du, pentsa. Earki baina, iritsutan. Ongi joan eta 8 terdira. Earki Laskurainera. Askoa ditu, bi Atzelariak asko jokatzen. Asko jokatzen, baino Eta beste aurrean maila Titin. bateko Merino, beste maila bateko. Hola jokatzen dula, partidu txapelketa ikeragarri zindik. Honek gora berak izango izkiek irudik etzeo, baina semifinaletan dauen finaletan ematen ari da maila emanezko. Esate batzelari gobena da. Laskurainek orain ja barkatzeko opariak egiteko lizentzia amaituta dagoenean pilota garbia galdu du. Bi besterik ez galdutakoak baina eutsi Lasku. Horre primera moldatu da Merino. Ig esan duan hori makina baten ahotan bazabilek, Josean. Une honetan atzelari ikonena Merino dela dio jende asko zago gune honetan. Bai, gero etxeok zehatzeik, Gero urte osora urte hori osoa ezin duke. zehatu behar dik eta errebotea, Laskurainek. Errebotean izan da bai. Errebotetzat apuntatzekoa. Urtea luzea izateek eta honek gora berak izango izki, baina oain ematen ari da maila nitekin nik uste bestetatik, beste gainetik daula. Laskurainere, zangoari tirak ari da, zangoei, esan beharko dugu biei ere baita. Lan errazik ez dago inorentzat. Joseba Arrutiren mezua. Miraria baino gehiago beharko da, Xalak eta Laskuk irabazteko. Oso zail dituzte gauzak, baina nork daki Joseba. Pumpako Anderrek esandakoak hitz batzuk merezi ditu. Dio Maite Ilarramendik. Zuei pasa dizue pilota, errestoaren zain gaude. Bueno, ez dira lehen aipatu gabeko kontuak. Maite, baina berehalase galdetuko diogu gure Joseni, honek ez du sekula paso egiten. Eraman Titinek, pilota zaila eraman du, Laskurain! Beste errebotea. Errebotera ote doa, ez, hori ez. Eraman Merino. Gora eskarpatea. Ezker Urban gora. Laskurainek galdu duen 3. Nos da una fuerza, mucha fuerza, sí. Muy bien, a 2 tantos de la chapela. Sí, yo creo que estamos en eso y si Dios quiere, pues podemos llegar a casa. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, Arantzazun Laskurainen alde otoitzean ari denen bat ere ezagutzen dugu, Falta izan da, epailearen ustez. Hala adierazi du epailea. Gero hilde pelota bai, ala matezin. 21 eta 13. Oantxe bai, oantxe sinisten die, oantxe bai. 21, bai, kosta zaie. Siniste die, oaingo atzeneko zehoi, kinu goi, Merinona, ia, benetan sinistuta, ia txapela berentzat izango ala. Orain dela 74 irabazi zuen, Miguel, hau bukatuta dago. Bukatuta dago, Miguel. Ia jokatu behar egin jakauta dago. Baina
deportivamente lotzar izan da. Ez pelota ireitzik, pelotak, horre pelotak, ez ziren sartu horre pelota. Da hau zahazi hau ditxia. Eskerrik asko. Miguel Gallastegi. Pilotez oso kexu. Txokora Titinek. Barruan da. Aris Laskurain. Titinek txapa bera. Portaera aldatu egiten dela. Hasieran erabatekoak dira eta gero tanto gutxi batzuk jokatuta, ez asko gutxi batzuk jokatuta aldatu egiten da. 14-21. Xala, atzera. Hau pelota hubea arraskoa, bikaine, pelota hube. Aitzakiarik bat ere gabea. Merino. Partidu pixkeat luze xamarraintzatak, 6-17 pilotak eta luze eta etenaldi asko. Gero Merinoren hori ere bai. Bestolare bai, bestolare etenaldi taktikore asko eta luze egie. Xalaren bolea. Titinen txokoan niakoa. Xalak bien tartera, jaso, Augusto. Lasku. Eutxi Merino. Xalaren gantxoa. Txokora efektuarekin. Txokoan Xalak ere ormabikoa. Erraz iritsiko da Xala. Beste ormabiko bat, alderantzizkoa. Titinen bere burua bota eta lurrera bota eta eraman. Baietz. Jaso. Xala. Tantoa ezin bukatu, eraman hori ere Titinek, baituzte merituak, Buruz gain pasatzeko alegina, eraman hori ere Davidek. Txokoan bien tartera, eraman. Eta Merino berriz ere hankageldian da. Eta Merino zainelduarekin ezinean. Hogetan bezalaxe. Titinek. Jaso, Xalaren botibolea, eraman Merino. Lurrean geratu da. Eta zer egin du Laskuk, Jokaldia alderantzizko efektuarekin eta Merino lurrean zegoelako eta txapa gainean izan dela.